Apa denoi de prodigizketan eta bueno, hemen gera Overwatchen partidatxo bat botatuko dut. Azkarri izaten bada, bi. Eta bueno, partea rapien goitut, erranketan pixkat ibili naiz, baina rankeda beste baten egon goitut, ze rankedetako pixkat ez dakit pelotuta egon behar naiz jolazea, eta hoen ez da esango eguneko lehenengo partida danek, baina leheno ibili naiz, eta denbora da ibili naizela, ez? Eta bueno. A ber, Anubisek denbora. Vale, atakatzen, genji aukeratzen dut. Oh, partida ziga dago. Bueno. Arziten dut. My ultimate is ready. Enemy teleporter detected. Nere taldea, iseta mendik entren. Zegizki. Nere taldea ez da gizatik ez lan zartzen. Vale, lehenengo gauzak. Aurikularrak ezkin dauzken jantzita eta claro, ezkerreko soinua eskuinean haitzen onda zaten haitzen, zer raro. Eta aurikularra dauzkatzea. Hala... Vale. Partida horrela hasi. GG. Eta, bueno, zerbait nabaritzen behar zuten mikrofonoa arraroa dela, mikrofonoa beste zea badaukat, eroz jarrita guain, udarako. Mikrofono fijo bat jarrita daukat, ez da kalitate honekoa. Eta... audio zona izan da. Eta... esango, hori pixkat geizkiago entzungo zait, baina, bueno, ezke bestela besteak ezin ditu. Beste mikrofonoa zian kasko batzuk intzaudenak, eta ezin ditu jantziz izugarrizko beroa ematen diateta. Eta gero, akaso teklatu entzuten dezute asko ez teklatu berria daukat, mekanikoa daukat bain. Eta... bueno, hoxe, akaso, zata pixket entzunen gozutela. Bueno, beste partida jolaztuk deuz hori oso motza izan da. Vale, Lijaneko torrea, beraz, hiru partidetara, o bitara, segun, bi irazten baitugu. Zaukeratuko. Soldado aukeratuko. Ez dela kanalea inoiz ekarrik soldado. 76. Soldier. Hiru tamasei. Naiz eta beste soldier badao, tankea. Bi soldiers. Hau geratu bat. Gerturago mina falta zaigu. Ze fijatzen mazeate... erdi distantzia luzetakoa da soldado bestea, junrate urrutitik kopiatzeko, pero bitanke eta hilerra euskau. Norbait etorri da. Bueno.
aquí. Nope. Espera. Oh, campo agotado. Venga. 不洗澡。 Ja ultia daukala. Espera. Vale, nik ultia daukala. Epa. Eari mandiot kargatzeko egin. Kontu zea mandik etorroko dira. Bueno, partida nahiko ona itzen nahi nintz. Ze, atope nago partida guztian. Junrat batera libratu da. Akaso arriskutza izan da zonatik ateratzea hor. Baina hor, grida. Ez horreatik, baina ateratzen da, hartzen nahi dira. Bara. Vale. 不洗澡。 Arribadura. Overtime sartu da partida. Kasarra. Hor tontoa nahi deuleno ultia botatzean. Ez geneukan hainbeste aurreatu behar. Tactical visor is charging. Hobenun gur ultia gorde bia ikiten zuten zia batean. Bat. Ja shifta iman da neon. Zeiteko, zian sartzeko. Hori nabaritu izan dut. Aurrekoan lehetu nu. Jolazoan intigreita zerbitzariana. Ez da izen bat zan, 10 hertziotakoa zala. Eta hori irutun zei jolas 冻住，不洗澡。 mota ontako jolas batentzat oso. Vale, ulti haukat. Atzetik sartuko naiz eta ultiakin. Kakazarra. Aldea ez da sartzen. Aldea ez da sartzen zonara. Biz da izerren zaida. Ba bueno, hori izaten nahitzena, ez 10 hertziota daula zerbitzaileen tigreita, eta oso basua irutzen zait. 30 minimo izan berko luke olako jolas baten, eta egokiena 60 gehiago izan. Vale. Mira. Nei. Kakazarra. Kontu zebia egiraziko duteta. Handik. Ezkarra juteko shift. I've got you in my sights.
Ai. Ez dut aldatuko. Geu galdu dugu, Tonteri ondik ez dugu galdu, beste... Utxeta bateko izan dezatek hau. First round lost. Baina... Score Gu galdu dugu, 0-1. Eta tartean ni erte naiz ultia botatzea eta... Eta bai, jendea etzan sartzen. Hau da, momentu batean neu agarri sartzen entzan eta tankeak etzien sartzen. Hau da, tankeak ez daia sartzen. DPS-a dauken pertsonaia joditu. Joditua gaude. 5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective. Deskuinetik hartzet. Albat. Vale, probata txuki. Espera. Haria se. Absurdoa daun. Lepo barbaritate bat kentzen du, Zaria. Eta tankea da de cojones esaten da. Coño! Una soldado puta hori. Espera. Zaietako nahiz hemendik. Bizkarra rapatzen. Огонь по готовности. Ultia bota edun meik, niretzat agarrik hor. Boala, irutu zait, ez da, eta main ultia zan. O... Soldierren sendatzekoa zan. Ena hon zeuro bidetatik zertzan. Hori ata. Kakasarra. Ondo defendatu nago hor, Reinhardt. This is my curse. A ber ba, ulti ba botatzen ditan goitik. Death 不洗澡， Zeinen ultia izan da. Behaien behi. Hau duk ez daukun. Vale, bastiona daukate. Neko ulti ona izan da, baina taldea ez da sartzen, jode. Vale, baina hartzen nahi geha. Ez da, bi oiru akatu ditutan. Ustet ultiakin bi, eta gero bat akatu ditutan. Bien. Watch your backside. Grazie. Tactical visor activated. Zean jartzen ez modu hortan. Vale. Vale. Agotatzen. Cago en la puta. Ez naiz konturatu hortze hori.
June honez, ikuste tondi tipo hori kapazadala hor goian hor. Nire helburua da bastion hori lehenbailean txikitzea. Vale, bera junto. Hori. Ja, neu bakar bagara. Hace talde. En fin. Sin comentarios. Move out. Ah, galde. Play of the game. Blitzkrieg hori zertzean. Noti. Oso. Oso ondo jolastu du. Gure Reinhardek. Gure taldean batzuk egon dia ez dutena, zer egin. Zerrez. Adiez, Soldierri dut amasei iaino izan duen ikusten kill eta. Baina, bueno. Bueno, amasei minutuko ze partidatxo jolastuko dut. Aber, askarra da. Traveling to Numbani. Numbani. Vale. Aber, erasoa defenditzen da. Prepare to attack. Erasoa. Ez que Zarya hartu beharra dago. Danean hartu behar da, Zarya bat. Absurdoa da. Nik ez dit oso ondo manejatzen. Baina absurdoa da. Hori bentsatzen turko partxean zuzendu beharko dutela. Hanzo eta Hilder. Vale, Lucio. We're all soldiers now. Ez que bi defentzio dauzkau, eta atakatzen ari. Hanzo defentzioa da, eta Jungrat bai, beraz. Attack commences in 30 seconds. I'm looking forward to working with you all. Bueno, alare asko ezin da askatu hemenez, hau ez data rankedak ez diata. Ba, rankedetan pertsona batek hartzen hau demagun. Healer bat behar da, eta tipoa ez du nahi healer hartu, ba, reporta. 3, 2, Reportea izan. 1. Attack commencing. Capture objective A. Ez dakit non daude. Ondi duko naiz. Everyone heal up. Vale, Mercy akatzea komeniko litzateke. Fuera. Mercy akatzea komeni da. Ze lepo zendatzen duen eroe da, gainera bonifikatu iten du zea. Hor guzti zute, zendatzen naizen rojoa hori. Gainera, minaren bonifikazioa ematen dizun. Vale, eskerretik atakatuko dut. Hemen jende askok ez daki. Hau da gola. Bideo. Zura ematen dut.
Bueno, zonatik ateratu, Come here, get stabilized. Objective I'm a man on a A mission. captured. Stay out of my way. Bien, bien, bien. Payload secured. Move out. Venga, venga. Helden sterben nicht. Beste ulertu. Vale. Ya agotado. This payload delivered already. Anyone needs some Vale. healing? Venga, guazen aurre. Ekipo nahiko desbalantza. Egia da. Nirekin pikatuta daula emateu. Tracer hori. Tío, Tracer. The payload has reached the checkpoint. Espera. Eta pika ematea beste ematea. Vale. Vale, merziak atuta hori da garrantzitsuena. Vale, nik ultia daukat, Escorting the field. I've got you in my sights. Approaching its destination. 不洗澡。 Partiako jokaldi onena eta... Jokaldi onena ez dakit. Vale. Ke kazarra. Payload in. Venga, puxatu. Mission ain't over yet. Azkarra goiteko. Naiz. I've got you in my sights. Ke kazarra. Muro ona jarri. I don't quit till the fight's done. Muro ona jarri dit. Guztiz anulatu dit nere ultia. Victory. GG! Partida ona. Play of the game. Play of the game. I've got you in my sights. Resistance neutralized. Bota niri. Ez, baina talde guztia bilia oso ondo. Ba, bueno. Espero zuen goztoka izatea, gaurko ez dauzkat kaxari. Irekitzeko. Danak ireki ditut. 52. nivelera nuja. Baina, bueno, pixkatera utziko zuete nola euskaten, honekin txat. Ez daukat eskinik eta desente erabiltzen dut. Bai, bakite nuan txapelduna dela, baina efektiba da, eta punto batzutan iraztea merezi zen. Hau, ez dakite tokatu zitzeiten bideon baten. Eskin hau, Genjinak legendario bat daukat, baina etzait bat ere gustatzen.
Eta fibra karbono erosi egin nuen, erroke asko gustatzen zaiteta. Hau eta klasiko esango nituzke gehien gustatzen zaizkia diena. Hansoz dakat skinning eta zezarrez. Jangrate, ezarrez, ez dut asko biltzen, baina horrekoaten nire nintzen da partea oso nahi du. Luzion paret eskin dauzkatokatu zaizkitena, baina zerrez, normalak. Magrin skin simple hau. Maidenare skin simple bat. Epa. Mercy biltzen dut, baina ezarrez. Haure, ezarrez. Riperren amariatxia tokatu zitzidana. Hau nahiko resuloia. Txurau. Hamene bi txura euskal baino simpleenetakoak. Soldierren bat ez dakit erosi nuen. Ez, uste tokatu entzitzitela. Simetran ez daukat espekturik. Dau Jordan ez. Tracerren legendari bat tokatu zitzeiten. Espektua. Tracer, T-Racer. Niko guapoa. Urruman eta baten egarriko zuet Tracerrena. Enaiz oso onda, Tracerrekin. Baina, bueno, haber partia bat. Haure tokatu zitziten, eta hau daukat. Hemen bi dauzkat, hau. Pre-reservakin ematen zitzutena. Eta, bueno, Invernal baina dauka jarrita. Winstonen badauzkat iruzkin simple. Zarian beta skin simple bat. Eta hemen zeniatak, ez dauka, zeniatan aurrekoan erosinuna, hau zen. Jokaldi honena egindako animazio. Gustatzen zait zeniata. Oso eskasa da, baina pile bat kentzen du. Jolas guztitik DPS gehien daukadan pertsona zeniata. Pentsa, hori 150 bizitza dauzka, gutxienetako bat, eta oso zea, zaila da ibiltzeko punteria berdezu handia, baina izugarrizko mina egiten du. Eta hau izan da guztia, espero dut gustokoa izatea, eta aurrengoan ikusiko geha. Are, aio!